zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jaiko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Josueren liburutik. Egun haietan jaunak honela esan zion Josueri. Gaur kendu dizuet Egiptoko lotsaria. Israelarrak Gilgalen etxoratu ziren, eta ospatu zuten Paskoa, hilaren 14ko arratsaldean, Jerikoko zelaian, Pasko biharamunean, egun hortan bertan, lurraren emaitzetatik jan zuten, ogi-ilak eta gariaren erreak. Lurreko emaitzetatik jaten hasi zirenean, atartu egin zen mana. Israelarrek ez zuten gehiago manarik izan, eta urte hartan Kanaan lurreko emaitzez janan dituzten. Jaunak esana. Eskerrak zure jauna. Zuk eman Jauna, arnaz berri, sorgunean, bihotz garbi. erruki zaitez nitaz jauna, agertu zure neurrik gabeko bihotzona. Zuk eman jauna, arnaz berri, sorgunean, bihotz garbi. San Pablo apostoluak Korintotarrei, senideok, Kristoren arena sorkari berri da. Zaharrenak egin du, berria hasi da. Eta guzti hau jakoikoarengandik dator. Kristoren bitartez, bere adiskide egin baigaitu. Eta adiskidetzeko zerbitzua guri ezarri. Izan ere, jakoikoa mundua berekin adiskidetzen ari zen Kristogan, gizakiei pekatuen kontua eskatu gabe, eta guri eman zigun adiskidetzearen hitza. Gu Kristoren ordezko bezala ari gera, beraz, jakoikoak gure ahoz otxekiko arizuko bezala. Kristoren izenean esaten dizuegu, adiskidetu zaitezte jakoikoarekin. Pekaturik ezagutu ez zuen hura, jakoikoak gugatik pekatu bihurtu zuen. Gukarekin bat eginda jakoikoaren salabena iritsi dezagun. Jaunak esana. Eskerrak zure jauna. Jaunaren izan. Gure argia, gure bidea, gure bizia. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aintzat zure jauna. Aldi hartan zergalariak eta pekatariak pilaka hurbildu ohi zitzaizkion Jesusi entzutera. Eta farisearrak eta idazlariak marmarrean hasi ziren elkarrekin esanez, honek ongi hartzen ditu pekatariak, eta jan ere egiten du haiekin. Orduan Jesusek parabola hau esan zien. Gizon batek bi seme zituen, gazteenak honela esan zion aitari. Aita, emaitazte dagokidan semi partea ondasunetatik, eta aitak baratu egin zien ondarea. Egun gutxi barru, seme gazteena, bere gauza guztia eginduta, urrutira joan zen, eta lasaitegian biziz ondasun guztiak jan zituen. Zituen guztiak erabili ondoren, gosete handi bat sortu zen lurralde hartan, eta beharra sentitzen hasi zen mutila. Orduan, herri hartako batekan joan, eta haren morroi jarri zen, eta harek bere larrietara txerri zain bihurri zuen. Txerriek jaten zuten ezkurrez, sabela bete nahi izaten zuen, baina inor ez zion ematen. Orduan, bere baitara itzuli eta esan zuen, 11 morroi badan ere aitarenean, nahiko ohi duela, eta ni hemen goseak hiltzen. Altxa eta
dut gehiago zure seme izenik merezi. Har nazazu zure morroietako bat bezala. Eta altxa eta bere itarengana abiatu zen. Oraindik urruti zegoela ikusi zuen aitak eta erruki izan zuen. Joan zen laster haregana besarkatu zuen eta musuka hasi zitzaion. Semeak honela esan zion aita, bekatu egin dut zeruaren aurka eta zure aurka. Ez dut gehiago zure seme izenik merezi. Aitak ordea honela esan zien bere morroiei. Ekarri berehala soinekorik edarrena eta jantzi ezaiozue. Ipini ezaiozue eraztuna eskuan eta jantzi horietakoak. Ekarri zekor izena eta hil, jan dezagun eta jai egin, nire semea horietako zegoen eta piztu eginda. Galdua zegoen eta argitu dugu, eta hasi ziren jai egiten. Seme zaharren soroa zen, eta nik etxera hurbiltzean soinu eta dantzak entzun zituen, eta morroi bat deituta ura zer zen galdetu zion. Morroiak erantzun zure anai etorri da, eta itak zekor gizen nahi du semea honik argitu duelako. Ura sarratu egin zen eta ez zuen sartu nahi, eta ita aterata sartzeko otoika hasi zitzaion, baina semeak erantzun zion itari, horren beste urtean, zure zerbitzuan egon, zure esanik behin ere egin gabe utzi ez, eta haintxune bat bakarrik ere ez didazu sekulan eman lagun artean jateko. Eta emagatuekin, bere ondasunak janda, zure seme hori etorri denean, zekor gizena hil diozu. Aitak orduan, seme, zu beti nirekin zaude, eta nirearen guztia zurea duzu. Jai egin bergenuen eta poztu, zure anai hau hilarren zegoen eta piztu eginda, galdua zegoen eta argitu du. Jaunak esana. Gizumako, laugarren bigarren honetan, zuzen ere, beti konsideratu izan da, halako garizuma erdi-erdian dagoen igandea ez eta laugarrena. Horregatik, Dominika Letare, edo esaten zaio latinez, egun batez, garizumako penitentzia gade batera utzi, eta atxeden alditxo bat hartzeko bezerako igandea egun gaurkoa. Gero azken txampari, garizumako azken txampari, gogo berriz, indar handiz, garriz ere ekin ahal izateko. Eta gaurko igande honetan, entzun dugu Jesusen parabola ezagunenetako bat gaurko evangelioan, seme prodigoarena. Oso aproposa izaten da, edo beti argi ematen digu ze kontestutan kontatua dagoen kontutan edukitzeko. Testu inguruak baita ere zeo zer esan nahi du. Oartzen gara, testu inguru izan duzela, gaurkoan Lukasek esaten dugu modura, pekatari eta zergaren asko hurbiltzen zitzaizkiola Jesusi. Berak erakusten zuena, haientzako, esan genezake, gauza polita zen, mesede egiten ziren, eta berari entzutera joaten ziren. Eta horietako asko oartzen gara, batzuk behintzat, bizimodua ere aldatu egiten zuten Jesusi entzuta. Baina bere errukia, jainkoaren maitasuna, nekatuen barkamena, guztiei aipatzea, haientzako oso, esan genezake, kontsolgarria zen, eta horietako asko joaten ziren Jesusi entzutera. Eta ikusten dugu farisearrak, ziren berdinak baino asko behintzat halako joera arroa zegoen. Besteak baino hobeak ikusten zituzten bere buruak sentitzen ziren besteak baino gehiago, eta besteak kritikatzeko eta seinalatzeko inongo arazorik ez zeukaten. Eta Jesusek hori hautsi nahi izan zuen. Horregatik, farisearrak hasi ziren honek ongi hartzen ditu bekatariak. Bere kontra marmarrean txarra izango balitz bezala. Gure ikuspegitik, Jesusek erakutsi diguna kontutan izan da, gauz on bat bezala ikuspegi duke, baino, eta Jesusek hori nahi du, gauz on bat bezala ikustea. Baino, gara jartako mentalidade hartan, Jesusen kontrako argumentu bat bezala erabiltzen zuten hori. Honek pekatariak ongi hartzen dira, eta jan ere haiekin jaten du.
guk gure giza adimenarekin imaginatu dezakeguna baino handiagoa izango eta beti. Baina, behintzat, Jesusek modu grafiko honetan deskribatu nahi izan zuen jainkoaren erruki hori. Eta ikusten dugu, seme batek, bere aitari bere senipartea eskatu, eta modu txarrean dena gastatu zuen, modu txarrean. Baina, hala ere, bueltatzeko asmo hartzen du, edo erabaki hartzen du, ez damututa, baizik eta ez zuelako zer jatekorik. Eta gozea sentitzea, pensatu zuen ere aitaren etxean, morroiek ere erarki bazkaltzen dute, eta joango naiz eskatzea, bakazio eskatzea, hori bai, humiltasunez, eta sikiera morroi bat bezala hartu mazala eskatu. Eta aita ikusten dugu, ze pozik hartzen den, berehala semea besarkatzen du, eta festa izugarriak gogatzen du. Arropa berria, eraztuna, eskuak, domietakoak, eta zeko gizendua hiltzeko agindu ematen du, halako ordu bikain bat eginak izateko oskatuz eta dantza eta musika eta dena jarriz. Eta honekin, Jesusek garbi utzen edigu nolako batek jainkoaren errukia. Ez da bakarra barkatzen digula gutxi gula bera gu damutzen deranean. Poza hartzen du damutu deralako eta ospakizun handi bat bezala egoteta zen. Hau, zenbait parabolatan, modu ezberdinean, ideia berbera agertzen digu Jesusek. Sekulan izan ez dezagun jainkoaren berdur ikuspegi hortatik ikara edo baizik eta beti jakin dezagun eta garbi dezagun errokitxo dela eta beti barkatzeko prest dagoela. Eta gero, beste aldetik ikusten dugu anai zaharrenen jarrera. Horrekin bukatuko dut. Eta Jesusek batez ere nahi du ez dezagula halako jarrerarik izan. Anai zaharrenak ikusten du, bere anaiak txarrean estatu dula dena, eta nahiera aitak festa bat antolatzen duela. Zigorre bat ezarri beharrean, hitz gogor batzuk bere zuzendu beharrean, festa handi egiten du aitak pozik dagoelako, semea itzuli delako etxera. Eta anai zaharrenak gaizki hartzen du. Honekin Jesusek batez ere erakutsi nahi digu, aitak esaten diona bere seme zaharrenari, zu beti nirekin izan duzera, eta nirea da ikusi dira zurea dezu. Batez ere, denok dugu, anai zaharrenaren partetik, eta baita ere semetronik inor ez da perfektua dena hori egiten duenik, ez da hain gaiztua dena gaizki egiten duenik, denok dugu pixkat bietatik. Eta nahi Jesusek ere guk hori behar dezakula, denok behar dugula jainkoaren barkamena. Baina, esan genezake, jainkoaren gandik gertu egotea, beti ikusi behar dugu privilegio handi bat bezala, altxo handi bat bezala, bera ezagutzea, bere berean bizitzea, bera erakutsi dugu bezala gure bizitzan parte hartzea, esan genezake hartu behar dugula beti, uki behar dugula beti, jainkoaren doai handi bat bezala. Eta hori nahi du Jesusek. Eta beste norbait oso urruti egonda ere bueltatzen baldin bada, denok nahi du Jesusek poza hartu dezagula aitaren modura. Eta halako elkarte irekia eta esan genezake konprentsiboa izan daitezen nahi du Jesusek. Eskatzen dugu bere parabola honek eta bere hitz guztiek beti horretarako argitasuna eman dezagutea. Sinisten du jainko eta guztigun zer duen egilea. Sinisten dut anasime bakar Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren egitez sortu eta Andre Maria Birjinagatik jaio zena, Pontzio Pilatoren menpean ekaldua gurutzearen zatua, hila eta beratua izan zena, infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean, hilen artetik biztu zena, zeruetara igo eta jargoiko eta guztiunaren eskuinanean jarrik dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena.
zien, euskal dezaiogun jaunari. Euskal dezaiogun jaunari. Entzun nahi daunak, entzez egiten dizkizu eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna, zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jauneri. Egokia bai eta zuzen honai eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko, jandu beti horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berak, gizon egin zeneko misterioaren bidez, sinismenaren argira eramandu ilunpetan zebilen gizakia. Eta jaiotza berriko uraren bidez, jainkoaren semea bat egin gaitu, pekatuaren menpean sortua geranok. Horregatik, zeruko lurrekoek kantu berria abesten dizute, eta guk ere ingeru guztiekin batean, beti eta beti abesten dizugu. Santu, santu, santua, dira guztien jainko jauna. Osana, osana, osana zeruko hielera. Zerorrak begirik dauzka zure giztira. Osana, osana, osana zeruko hielera. Pekatua jaunaren semea datorrena. Osana, osana, osana zeruko hielera. Santu zerabai jauna, eta santutasun guztiaren iturri, santu egizkizu bada, ogitardo hauek zure espiritua isuriz Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez.
guztiok ontatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Afalondo berrinkalizaturik berriz euskerak emanez, bere ikaslei guazien esanez, hartza zuen eta edan guztiok ontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betiko garen odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizute hau nire odolekari. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, bizia erogia eta xabamenaren kaliza eskaintzen dizkizu zuri eskerrak emanez, aldarean zure serbitzari onamen dituzurako, eta apalik eskatzen duzugu Kristoren gorputz odorak hartzen dugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztiak zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu mehitasun osora Frantzisko Unita Santuarekin, Lorentzio gure hartzalerekin eta elizkizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxaropenean mandiran gure semedeak eta hildako guztiak agintzazu zure orpegiraren argitan. Errukizak izkin horren, guk guztiok betiko bizitza ditxin dezagun jangoikoaren Ama Maria Doaskoarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean horrez ezagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuria eta jangoikoa guztien horri Espiritu Santuarekin batean, oskera izan guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak, aginduta erakutxeak jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zerrela zerrela, saldu izan zure izena, eta horrekin zure errenua, egin bedik zerraia zero zazagun gure ere, emaikustu hauen urtako hogia, markatu gure zora, gure bezonune eta gaztekin zero, eta ez dute darikana, baina atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik nahi duzu bakea gure gugotan, zure errukien eskain, bekatu garbi bizirik zen eta eskuak eta sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zaino dela. Jesu Kristo gure jauna zure sanada apostoluei bakea guztien dizuet, nire bakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa da bezala, maio zure elizaren bakea, eman batasun, arrebediz bezera gizaldi eta gizaldietan, jauna bakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Mondo
egin dezagun otoitz. Jainko jauna, zuk argitzen dituzu mundu honetara etorri diren gizon emakume guztiak argitu zure grazia distiraz gure gogo bihontzak. Benetan ezagutu eta maitasun handienaz maita zaitzagun Jesu Kristo gure jaunen bitatez. Jaun zuekin bere